Misión. ¡Buah! ¡Eso son el 9! ¡Por fin! ¡Dios! Vale. ¡Costatu Saidana! ¡Joder! Vale, robot. Hostia. Ea, orain hasten den hemen zuzenean eta bar, ikusten dan, entzuten zaigun eta orain movida guzti hori. A ver. Dio, kostatu zaidana. Ai, bala, hostia. Baina HDan, ojito. Edo konprobatu zeu, edo nahi duzun bezala. Vale. Zu joan esaten entzuten zaidan, entzuten zaigun, ez egun entzuten, oso basu, oso altu, porque esto va a explotar. Vale, va. A ver. Zuzeno garen link. Botada YouTubetik. Vale. Osea, Twitterretik, barkatu. Ikusten da, entzuten zaizu, entzuten zaizue. Ba, nire ez eta gertzen, garetuko jota gerren. Beltz ez dago? Bai. Vale. Ez dago beltz, ez dago errore batekin, baina nire gauza ematen. Ze errore. Este vídeo no existe. ¿Cómo que este video? ¿Cómo no va a existir si me está emitiendo en directo? Ver la página, a ver la página de la visualización. Vale, niri bai, nire agertzen da, entzuten da, Vale. perfecto. Nire arazoa. Vale. Ez da agertzen, baina, osea, nik gustatuko litzaik, uste dut pizka bat, ez duela hartzen pantalla guztia txikituta edo horrelako zozer ikusten dela. Iruditu zait edo nik ikusi dudana. Ver la página de la visualización. Agian beste... Edo niri gutxen ez hartzen niri bai, justo erdia entzuten da, perfecto. Nire arazoa. Baina dinot, niri agertzen zaidala, irudia dana, erdian, eta gero bestea, beltzez. Zakit nire gauza den edo holan ikusten ari den. Hori igual konfirmatu edo entzute zaizuen eta guzti hori. Odeik esan dit ikusten dala. Bai, baina ikusten da ondo edo ikusten da ingurunea beltzez. Nik ikusten dut ingurunearekin beltzez. Osea, ikusten dut erdigunean karratu bat eta gero ingurunean beltzez. Fibra optikoaren estrenotzearen arazoak. Beltzez. Bai, ingurura beltzez ikusten dara zen egin. Hori badaki zergatik den, baina bueno, ja orain ez dut gehiago ikutuko. Hori ustu delako YouTube esaten ari ziren, errore bat esaten zidan zela, bideoa esperatzen zela resoluzio batetan, eta ni jarri dio eta handiagoan, baina jarri dio eta handiagoan zuzenean X splitetik, orduan horregatik ustu dudala, baina bueno, momentuz ez dut gehiago ikutuko. Jolasteko goekin deitugula, 30 minutu daramagula hemen, edo pizkatxo bat gehiago hemen hau ikusten saiatzen, beraz. Bai. Momentu solan utxiko dugu eta gero jaurrengorako konponduko dute movida hori. Hori dela uste du, baina bueno. Orduan, kaixo lagunak hemen gade bueltan, oraingo honetan zuzenean, nire fibra optikoa estrenatzen, nago zuzena egiten, nago eskepeko konbertsazioa hausten, eta orain hasiko gara lolean jolasten, ea zeran portatzen den fibra optikoa eta zuzena. Printzipio esatzedean ez luke arazorik izan behar, ikusiko da.
ikusiko da zer gertatzen den. Zera, nirekin Euskal Gaming dago, eta baita ere Extremas Bai. jauna, baina Extremas jauna ez du nahi Skypeetik hitz egin. Beraz, ni bakarri nago, hemen robotekin Skypean. Mesedez, norbait konfirmatu alba du ondo entzuten zaion edo, ondo egongo litzateke, bestela alanda ere ezin dut asko egin, dena topera dago soinuaz, beraz, baina bueno. Lajarekin ikusten baduzue, abisatu be, jakiteko, urrengorako frame ratea jaisteko, baina bueno. Ikusten duzuen ez, daukate alde batetik niren kamiseta, beste alde batetik temoren txanoa, ya hemen jarri nahi zen plan super friki, eta, bueno, hitz egiteko dekozue Twitter, Twitterren bidez hitz egin ahal nauzue, nik joango naiz, izan behin mugikorraren bidez begiratzen, eta gero baita ere, YouTubeko zera, komentaiak, partida amaitzerakoan edo, joango naizera begiratzen. Orduan besterik gabe, behar bada hasiko gara ja behingoz partidarekin, edo zer. Vale. Venga, eman bilatzera, mesedez. Hemen nagusi jauna bezala dagoena, mesedez, ematea partida bilatzen hasteko. Ez dut jartzen usuarearena, jarriko duzu zenean gero partidak. Gero ere konprobatu beharko dugu, gero ardatzen duanean eszenaz, nola ikusten den kamera, webkana daukadalako jarrita, eta ez tapatzeko esebez. Uste jarri dudan tokian gutxi gora bera, esaten dena ahogimetro, dena libratuko duela, baina bueno. Hori, orain hitz egon behar dugu. Eta ea zer egiten dugu, nera hortzen dugun gutxienez bat irabazten. Joango naiz top, adibidez, a ver si me lo consigo pillar hemen. Vale, perfecto. Orduan zu top, Nimiz eta Strex odei jungla jungo da. Mi Perfecto. corazón y mi espada pertenecen a Demacia. Eta hoi bot esan dute, beraz. Perfecto, ondo, Perfecto. primera. Demacia! Vale. Amaitu... Sí. Demacia! To! Ea zelandoan, hau. Gogak ditut. Por un pelo panteón. Behar bada loleko soinua jetxi beharko nuke bizkatxo bat. Oh. Ese también es un taladro de árboles, what? Guk taladro de árboles no, baina nik ustut Eskoziara bagoaz hori egiten duten kirol hori dela soitzak botatzera al quinto infierno, irabazten digu de goleada. Baina, así, de goleada, O sea, ¡fua! ¡Oiga, joaten zaidala! Euskara ez dakite, benintan. Bota, esan behar diogu zuzenekoan dekogula egiten partida. Ea, arpidetzen diren jabide batez, hombre. Vale, hori hasi da kargatzen, orain, minimizatuko dut momentutxo baten. Vale, printzipioz ez dago freja osera. Hemen, hat, game. League of Legends TM suposatzen dut dela. Klientez, suposatzen dut hau dala. Edo espero. Orain konprobatuko dugu. Beigar bat. Ether looks, Maslogi, Beigar, ostia, nik ustut Riven izango dudala goian. Nik bai sufrituko dudala. Vale, bai, ondo ikusten da, baina orain ez ikusten niri. Me cauen. A ver, remove. Train hat. Kamera. Nirea. Nik uste dut. Mendi gutxi gora bera, ez duela, hemen minimapa joaten da.
Nik uste dut hor ondo joango dela. Orain konpratuko dugu dana. Por cierto, lehen goizan egin diote pinjaren testa, osea, velocidade testa eta eman dit 10 ping, hemen ematen erit 54, así que ondo. Ah, ez hori dira frameak, kaya. A ber, hau ez lehertzea. Momentuz ez du ematen arazorik, ematen du. Ez du ematen arazorik. Vale, Ea bazten garen. Hola, mezu gehiagi bat batean, A ver. Eta mi zuzenean, retuitea. Favoritos be. Hemendik LCS-etara joango gara. Honegiak Bai. izango gara. bai. Dugu silver bat, urrezko bat, nik silverra. No falta da kargatze? Ah, listo, gaude. Hostia! Nola aldatu duten hau? Uf! Vale, a ver, konpratuko duten ondo joatea. Ez tezu jolaztu egin oinarte mapa berriarekin, ala? Ez, aspaldi ez nezera sartu egia esan. Ostia, orduago urrearena. Vale, ba hemen utziko dut txataren behan. Eta printzipioz ondo doa! Loleko zuzena egiten! Epa. Esaten dodik, hori txiki ikusten dela resoluzioa. Ja, bai, baina uste dut hori bak edala zer, baina hori oraintxe bertan ez dut ikutuko. Ja nahiko txo dekogula, a ver si no me tlori al ratón, vale, hortxe. Hasiko naiz, joder, aldatu dute hau pillo bat, me cago en la leche, hartuko dut hau. Hartuko dut... bai, espada larga eta posio pare bat. Joder, zeran aldatu duten hau, me cago en la leche. Nuestro valor nunca debe desfallecer. Hobeto, nahiko hobeto, pentsa. Pizka bat... 30 segundos para los súbditos. Doa azkeago nabaritzen dut be doala. Nunca Kendu diote... pantailatik kendu diote mierda asko, eta asko zer lasaiago. Bai, Huz berriakin, oindala gutxi aldatu zuten. Lehenengo mapa etorri zan. Este mundo necesita Nabaritzen da, esperanza. hori bai nabaritzen dela. Eta gero... Se han generado súbditos. Se han generado súbditos. Bai, asko gustatzen zain utzi duten. Eta hemen ikusten dut dagoela ajustes de cámara. Ah, vale, no. Bai, gainera ja orain ez dago dena hain sakabanatuta, informazio guztia pantailan ez dago hain sakabanatuta, askoz ere hurbilago deko Gehien bat dena pistara. da, streamerrak eta hori zera jartzeko, beren arpegia jartzeko eta eskerraldean jartzen behar zuten. Nik adibidez Oh, honetxe bertan hobeto. jarri dut behan eskerraldean, hor bakarrik txata dagoela. Bai da. Por demacia. Por, esaten nuen bezala, riben adeko topean. Puteatuko nau riben hau, pero vamos. Pero como hay Dios, como que ya me está jodiendo bastante. Sé valeroso. Sé justo. Bueno, silentzia jausten zeion bitartean gainean. Ja, zure baina lortu joakin. behar, ja, baina, nik Ribenen kontra ez daukat, Ja, puta. Koitadu gutxa. Bueno, gastatu egin du posio bat. Neko defensibo egongo naiz. Porque Riben baten kontra, Para proteger nuestra tierra. oh. Hostia. A ver. Luchamos por quienes no pueden hacerlo. Vaya, joder. Demacia avanza unida. Demasiado unida. Farma horrela galtzen badut. Bai dut bat. Falleceré. Adelante. Ja. Koitadua. Ostia, ze ondo utzi duten, fijatu nahi, ze ondo utzi duten esperientziarena eta guzti hori. Allá voy. Bai, asko segarbiago da ondana. Sangre. Ondo. Ha muerto Hola. un enemigo. Txeko jotu urbitzen, bestela, torre beha nobete izango dut.
Mostrarles la fuerza de Demacia. Ondo. Ez dut hilko, baina bueno. SS goian, bale, El hortxe miedo dago. es el peor de los Orduna enemigos. izango da hau. Hemendik bota kontrolatuta izateko. ¡Demacia! Demacia! Nuestras acciones construyen el futuro. Hostia. Kaka. Ir konaiz. Ah, cago en la puta. Gutxigatik. Me cago en la hostia. Oh, eskerrik asko den nire iketxegatik. Bueno, joango gara tanke egitera, noski. Armadura. Boa, ona. Ha muerto un enemigo. Jungler kalite daukagu, Hostia, ze ondo egin duen. Bueno, bai, gainera nik utzi dut hor justo bizitza gutxira, así que primeran. Hori ondo egon da. Pena justo ez dudala harrapatu, negoela hor dendan gauzak erosten. Y ahora lotzen dudan pizkat puzea. Ez que nire esribenari fastidiatu, nik da, trindamerren kontra. Eta arribenen kontra, ez dakiz edokadan, ez dudala, osea, abantaia izan da, ez dut ondo egiten lotzen. En el nombre del rey. Ai, ia. Bale, hor dago, jarri du behan guard bat. Vale. Ez dakit odei eskaitan dagoen, baina. Traigo justicia. Joder, euri putarekin. Hostia. Luchamos por quienes no pueden hacerlo. Ah, kaka. Me cago en la puta. ¡Cabrona! ¡Me cago en Dios! Hostia. Qué bien puta. Daukat. El peor. Ah, Joder, botako dit aurrea, Traigo justicia. Ha muerto un junglan nidare baten aurka, mesedez. En el nombre del rey. Oso defensiboa izan da nahiko bertan. No pierdas la fe en racha ti. de asesinatos. A ver, hemendik Kontuz, desagertu da... Yo lideraré el ataque. ui, eta hori? Ignite hori? Doainik jarri dana. A ver. Joder, ezin dut, ez da... Cago en la hostia. Bi nivel ateratzen dizkit. Ez da urbildu, bez? Adelante. Ez horreia zan, Ha muerto un aliado. La victoria. torrazpean geratu eta guardi behiten badizu kombo guztia egin eta jazta. Como, Ta ja, ez daukat ez da ultia, osea... Ja, horretik, horrengoz aguantatu. Ulti auki arte. Eta gero kankakin, Bator. aia zerbait dut alotzen. Ui. Acciones construyen el futuro. Nago ku... ezin dut horren txertan, baina zaitzen erin ez kua igotzen. Izateko... Ostia! Ez dut igo eldatu naiz, me cago en la puta, ez dut igo ultia. Aha! Fallo. Ups, Fail, epic fail. Teneos decididos. ups. Por Demacia. Por demacia.
Txarto, horre bai. Vale, Bagoaz bioko deitani. vale, ikusi dut. Ja. Saiatuko naiz hemen pizkat mantentzen. Bueno, Ondo. Ha muerto. Mila esker, Vale, vale, por vale. cierto. es que miden zegoena iaia akatu egin dut, baina. Basea jundanez. Oiba. Espero duzu zeneko ondo ikustea, momentuz. Osa, ezin dut orintxe bertan konprobatu, baina... Bueno, lag bizkat badago esango bidazu, así que... Vale, blotziko hit. Se hará justicia, con la ley o con la Ha espada. muerto un aliado. Falleceré. SS, hemen ez dago... Demacia avanza una. Zera. Riven. Agotze dau. Nunca olvidéis por qué luchamos. Nunca olvidéis por qué luchamos. Joder, justo igo dut bederatzi garren nidolera, me cago en la puta. Ezin diot, eske ezin sartu en kontra. Usto dagoela... Bala, eskerrik asko. Usto dagoela bera joaten, Ze guztienez guarda jartzen, edo oso zer. Teleport dauka, ez? Haré mientras me Ilarrik bez, baina joan da Bai. bera. Osa, hemen, SS. Oh, Se hemen zegoen. Kaka. Oye, tipoari esan behar diogu... Euskalduna garela, Euskal Komunitatea dekogula, Euskal kanala, zuzenean gaudela, eta bar, Bai. Spam. Nuestras acciones construyen el futuro. Hostia. No! Au, pupitar! Hasi pupita! Buah, salbatu nahi zenagatik. Puh! destrucción. Adelante. El konau. Topeko dorrea apurtuta, Vale. Ha sido destruida. Te han matado. Ha muerto un enemigo. Hobeto egia esan horrela... agian guk zerbait egin dezakegu. Rivenen aurka. Demacia avanza unida. Ea orain pizkat joaten den nire errotik eta nik pizkat errekuperatu nahi zen. Hori da. Joder, ze golau, me cago en la hostia. Para proteger nuestra tierra. ¡Demasiado! Venga ya. Ha muerto un aliado. Kaka. Estun hori. Ez dakit ez da nola mandidan. Trovador nunca de... Riven da, osea... Ez, Ah, ez da izan Riven. Beigarren estun. Hostia. Saiatuko nahi zen izo zer egiten. Racha del enemigo. Joder, ez dago zera, egiteko, ose, hartu du dena... Luchamos por quienes no Digan. pueden hacerlo. Ya tenéis en... Falleceré. En el nombre del rey. Ha muerto un Toma ya. Hostia! Koitadua. Nunca olvidéis Ahí va. por qué luchamos.
Berreal horrek nola daukain beste? Ah, vale. Este mundo necesita. Invencible. ¡Hostia! Hija de... Egin nauen lío ahora. Me cago en la... No eman denbora justo botatzeko esnika eta gero ultia. Esto joan egin da. O sea, me ha liado ahí una parda. Uy, Vaya, buena. pues. Joder, es que... Miedo es el peor de los enemigos. Rivensen AP edo AD. AD. Vale, vale. Egiteko resistencia física edo hori, algo horreko zehose. Si no... Hemen ikusten dudana ja... Ez dira gertzen... Zenbat apea dereko zuen, edo zut topatzen. Hemen Control C eman da. Control C ematean zure... vale, primeran, hori da. Vale, No vale, te ikusi dut. mates. Allá voy. Eskolan ikustezak zenbat noan armaduras eta guztiak, Hori da. No pierdas la fe en ti mismo. No pierdas la fe en ti mismo. Luchemos contra la infamia. Ah, Flash. Flasha lehen egin erabiet. Justicia. Haben sotz. Hemen daukat G. Riven horrek emango ditu nagazo. Hostia, G amargarren nivelean. No, berratzen. Se acabó. Bueno, ez ditu emango arazei. Tía. No, me mata. ¡Ah! Mierda, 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 mierda. Me cago en la puta. Diógenes. Zertu egin naizen egiten. Cago en la hostia. Pues que no ha super txarto, o sea, berrogotabi farm. O sea, txarto ez, urrengokoa, vale? Hau normalen ez nahi solan, vale? O sea, haz tu partida hau ja zuzenean. Por demacia. Transituko naiz. Joditut objektu gehiago. Tartean... Eba. Ez dago... Hostia. Ha muerto un aliado. Ah, hain nola kentzen da. Luchamos por quienes no pueden hacerlo. No! Jode. Hortxe. Orain bai. Vuestra torreta ha sido destruida. Kaguen. Vuestra torreta ha sido destruida. No. Para No, bera zikulatzen dugun betik. Nire joni, joan beharko nintzateke. Uf. nunca dejes fallar. ¿Qué dices? Ah, se nazka maten un geek. Con Aute. Bai. Agian Timox ez. Ez du lortuko. Edan etzen zaio, pinzet txartu egin da. Kagada del siglo esaten dana. Lehenago ba. Buah, agur temo. Ke ba, Riven basen dago ja. Ja, baina, segun hortik G. Saiatuko naiz pusatzen tope, dago da pizka bat. Ja, lortzen duen ertzen Riven baino lehenago. Ez, justo hor da bil, jale, ez.
Sé Vale, valeroso. noa mizera Sé pizkatxo Ha batea hartzik. muerto un enemigo. Ikusi dut hortik. Pancho, Nombre ala. del rey. Ue? Joder, se ha hecho por con un tío ahí. Hostia. Vuestra torreta ha sido Joder. destruida. Que gaina ezin, oza, ona nator, baina eske ezin dut ezer egin beraren kontra. Ja. Osea, Edo... mantener la línea poco, Ha muerto un malamente. enemigo. Ha muerto un enemigo. O sea, me apaliza, me apaliza. Un enemigo. O sea, es que sí. LOL. Tu equipo ha destruido una torreta. Uy. No pierdas la fe en ti mismo. Ondo. Hor ondo lortu du egiten. Puxatuko du top, orain ez dagoela. Ja, ditugu horretan mapiku segundu. Eta nik ere. Hacemos lo correcto. Manteneos decididos. Vale, va. No temáis. Ez dakit hori idei konen izan da, Falleceré. Un enemigo. Mostradles la fuerza de Demacia. Nuestras acciones Se construyen el futuro. Ha muerto un aliado. Ah, si nazka mata un Riven, que... Ha muerto un aliado. La lortzen dira guztien zerra. Vale, ondo. Jarraitu. Dragoi egiten nahi dio. Vale. Ja está egin dute. Joango naiz basera, aldosiko ditut gauzak eta joango naiz midera. Zeren eta orain ziurazki etorriko direla topera, garbitzera, Bai. gutien ez riben ziurazki eta orain ez nago ja hor. Vale. Demacia avanza unida. Paso a GTP. Justo hil dute botolan emitia ahí. Veis con la espada. Ondo, hau nahiko ondo egon da, aprobetxatu behar dugu puxatzeko eta guzti hori. Betikoa, baia. Es que ya san... Pueden hacerlo. Rivenek ez du aguantatzen. Dana dein du, Ja, beraz. era zuda, tulti. Kontuz, Resistiz! Ondo. Traigo justicia.
Ultia daukat eta dan, botatzeko harrapatzen badugu. Norbait. Bai. Bai bez hori. Estoy listo. Ah, cabrón! Barri bat. Hostia! Baina zutxi! Giro arte! Pero por qué me deja? Es que, mira. Hor dago teleportatzen Riven, fijo. Ha muerto un enemigo. Bai. Teleporte daukan bakarra arriben da. Se acabó. Tartean, segundu ditut. Ondo doa. Buah, ez da frame bat bera... Itxongo ja nobeto dago. Ez da frame bat bera bez jauzi. Dio, que maravilla. Sé valeroso. Banoa, banoa! Hostia, esto te importa, cabrón, no estoy dando cuenta. Ha muerto un enemigo. Vale, ba, eske, ni bakarrik ezin nuen asko egin hor torra espian. Orduan, aguantar. Toma! Fokuseatu Riven, hoi da. Joder, hor bota diot ahí la ulti, le he hecho una cachavería. Baina bere zeza egin da duenez, nire ondo datorkit hori. Hacia... Con la torre, no la suelo. Vale, yo no me la suelo. Vale, ondo, horran jarraitzen badugu ondo egin dezakegu. Bai, Riven kanporatuta usten badugu. Vale, guazen laguntzera. Ah, Irko du. kaka. Ez da horbieldu nire gana. Lasai. Zatuko gara mendik mantentzen pizkatu bat. Gutxinaz Riven agertu arte hortik. Nuestro Hor dago valor Yi, nunca debe desfallecer. hor dago Lux. No azuren gana, lasai. La? Ez, kauen? Ez ez da hor gelditu. A ber, bitartean. Mantendu babestu. Bai. Babestu. Zuzenean, osea, mantendu nik 10 segundutan nago, eta egin behar dugu orain arte bezala, hor justo guztiak batera bere gainean jauzi. Hori da. El miedo es el peor de los enemigos. Vale, ba. Heltzen nago, Ondo como hilda. Vale, bi. Vale, ondo. Hemen. Listo, Ya está. ondo. Venga, puseatxera. ¡Adelante! Ondo. Ah, bai, baron, venga, ba. Nahi baduzu, Sartzen ez, Ondo. Vale. Primera. Baina puxatzea. Eta orain basera.
Ja, orain, igual hobeto etorretzen zaigu peskat mantentzea guztiok berriz hor erdi batuta egon arte eta gero eraso, edo... Ez dakit hor oso ondo... Corazón de hielo, 100 de armadura, un entrenamiento. Ah, jodik, hau. Printzipioz barriakin pushatzera eta minionen laguntzaz, ba hori. Igual inhibidore bat atera zakegu. Teamfighta ondo inda. Agian jarriko du borza, nintze, espada. Nunca olvidéis por qué luchamos. Vale, hemen daude, Bai, Bi segun, bale, kadaukat ultia. Zokin dira zarete, Nuestras acciones ziren ari daukat ultia botatzeko. este mundo necesita esperanza. Vale, hor dago daino. Por Demacia. bale ba. Ez daude hemen, bai, hor dago hori. Bai, kontuz. Ze guztiren dudan. Ulti hori. Erreala ADek ez du ultiakin eserriten. Vale, bagoaz. Sé justo. Zeratzen dira banan gure hiltzen. Eta lortzen dute. Hala, hau ez da maitu, Eske, Ba. Ez, saiatu behar gara taldean joaten da aldugunean. Bestera imposible. Edo taldean goaz, edo nahiko joiuta gaude. Temori itzultzea. ez... Zeraskaga. Despistatuta mantentzen baditu zuen nik torreta apurtu ezaketan nahiko harin. Baina behar dut zuek haien danten... Claro, gauza da, ikusiko nautenean bakarrik, erasoko didatela. Para proteger Goikoa. nuestra tierra. Hementxe daude. Ja, ziken defenditu bat. Ja, Riben hori... venga ja! Bai, Riben hori utzi diogu nahi duna. Egiten. Ha muerto. Ja, nahiko joiduta dago hau. Destruido. Riben horrekin fastiatu dut hasieran, hor egon da... arazoa. Nik salto egin dudala hasieran. Ez baina zerbait egin genezak egun. Ni batzut. Ez dakit, osea, normalean nik egon ez garen ekin biren kontra eta dana eta nahiko ondo eta irabazten gainera, baina ez dakit zerko dan. Pierdas la fe en ti. Riben eta Trindamerren kontra, beti galtzen dudala. Saiatuko naiz topeko gutxenez pusiatzen. Bizkatxo batea lortzen dudan zeo Estoy zer. listo. Ea zuekin despistatzen diren. En el nombre del rey. Joder, orain superliniarekin izango da, imposible.
Mientras Joder, me no lo aguanta mantenga en también pie. el super minion, macho. Está bien barato despegar, o sea, de neta. Ez dakit Rivera katuko dizuten. Miedo Ah, es eso el sabio. peor de los enemigos. Pena, honi bakarrik ez, ezta? Los canallas Adoptzen dudan zuen. Orain. Saiatu mantentzen. Un enemigo está dominando. Vale. Lortu Eli sakatzea. Asesinato doble enemigo. malditos tiranos. Asesinato doble. Bi... Ostra, Elise fuerte dago, Ez que nengo partxakin. Cooldown. Joder, hemen super txarto nahi super minioekin. Aguanta. Zerau hor super... Osa, ya nago jodiuta bizitzaz. Ha muerto un enemigo. Ondo. Lucharé mientras me mantenga en pie. Kaka! Neu geratzen ez bakarrik? Bai. Bueno, Torreta ha sido destruida. zin izango dut asko bien, baina, bueno. Traigo justicia. Ez, pasea bueltatuta, ja behin Nuestro La inhibitor ha leche. sido destruido. bizitza guztia ekin. Tienen suerte. No me dejes... ¡Ah, pero bueno! ¿Por qué me dejáis solo? ¡Oh! Nirekin egon izan balitz, hila geneukan ez real hori. Se acabó. Osea, ade? Destrucción enemiga. Vamos a ver esa que está un momento. No te trago ya. Ha muerto un aliado. Ha muerto un aliado. Estoy listo. Joder. Bueno, pero hoy tiene idea, así que... Ya, me hago de con una invasión, ¿no? Hostia. Mucho cuidado. No te veiron. Kaka! Espero nun gainera. Vuestro inhibidor se regenera a prueba. Ha muerto un enemigo. Vamos. Este que se ha ido ez. Oida? Oida. Joder. dago super. Bai, Elisen stunaekin... O sea, ez nago eman denbora ultia botatzeko, ¿sabes? Es como en plan de... What? Baina, bueno, ala ere... Neko baduta daukagu. Ja. Batuz beste torre bat osatzen bai dute. Banoa. Listo. Agur ez horra, me quedo con más 17. Zurekin noa errotzen dudan. Saiatuko nahi zeu pusuetzen. Ai! Atxiz. Jesus. Erregaz. Hemen dago G. Batuz. El miedo es el peor de los enemigos.
Ha muerto un aldeano. Hemendik da bilgi, aviso. Ha muerto un enemigo. Nuestro valor nunca debe desfallecer. Asesinato doble. Hostia. Giri en contra... ezin dute zer egin. Allá voy. Ha muerto un aliado. Ha Ez muerto un bakarrik enemigo. izanez. Ha muerto. Sortzireun? Bota ditu. Cago en la leche. Miniorik gabe, lo guarro. Luchamos por quienes no pueden. Nik hori nosbeten egin dut hori garenekin, osea... Bai. Vuestro inhibidor se regenerará pronto. En el nombre del rey. Ha muerto un aliado. Ole. Ha muerto un enemigo. Para proteger nuestra tierra. ¡Atravesad sus filas! Nuestras Ha muerto un acciones enemigo. construyen el futuro. Surrender bai ala ez. Pues es que ez nago sosibere egia esan da. Ez dakit zer esan. Hemen dendik ez. Almiz, nik emo... Vale. Ukal dugu. Ez que nik uste dut ondo lortuta, oza, ondo eginda, konto ondiz eta abar lortu dezakegula, baina... Bai, kontutzu bile behar dugu Ribenekin. Iben izan behar da gure target igual azkeran. Ai, Se pupita. costilleo. Irurogeta hamaika segunduru errekuperatzen dut bizitzaz. Nire pasibarekin. Kaka, minio bat eman du. Berriz. Horretik da, ezta? Ez, timo da berak eta biditar. Ah, Ez joan orain. Ja! Me cago en la puta, ez niz konturatu. bai, bakarrik harrapatu dute. Vale, a ver, defentsa. Vale, agur, hilanago. Osea, ez nago eman denbora flasha botatzeko, tu! Flip! Bueno, bai, justo botatu da azkeneko segundoan. Flipa, kolega! Ez nago eman denbora flasha botatzeko, ahí va la horriba. Vuestro inhibidor ha sido destruido. Vale, orain surrender bat ondo... Ya, ya... Asesinato doble enemigo. Riben gutxi balitz. Riben gutxi balitz gi bat ateatzen eta... Eta txatzen. Jarekin bakarrik, osea... Bueno, temo daukagu bere guakin. Sí, bueno, baitu, ez nago ben. Barrigarilda... Para proteger nuestra tierra. Joder! Pak dorringo du, ipak. Jumbere bila. Ez, ya está. Ultik. Sí, baina baitu zer dekogun hemen.
Bai, ez dakit, sin más, akatza hartik. Akatza harren, ondo. Baina ez gutxin dezakegu, egin zuen. Aguantatu inhibidorea konpondo arte eta minioia gure erazotea. Hostia! Ya está. Agur. Bueno, hori bate. Ital. ¡Oh! Bueno, ¡Oh! Itxain, que hemen gaudela azkenengo. Miedo es What? Eta que merezi duen, bale. Bueno, merezi guardakoak beti merezi dute, ematen digute hor oportunitatea. Gainera, inhibidore bat rekuperatu da, aguantatu behar gara inhibidorea konpondo arte igual, ez dakit. Ez dakit zer esat flipatzen dago, dentze bertan. Zaila da, hau. Dirua dueko dala, gehiegi. Baina, bueno, oine irtengo da G salvaje bat. Luego ira etzuna izen eta hartzen dut ja la sanguinario. Sidra borraz. Eta gero la sanguinario. Vale, oin Zonia sakin igual gutxiago bakatuko naute. Nuestras acciones construyen el futuro. Bai, ados, lagun. Traigo Guztiz ados. Aguantatu behar dugu inhibidoreak konpondu arte. Dios, ez dite manden denbora Osea, nun da hau? Nun da hau? What? Asesinato doble. Orain bai dago laneko joi duta. Ha muerto un aliado. Podrían pasar de Temo tranquilamente, ¿sabes? O sea... Hostia puta. Bueno, lehenengo galdu dugu, lasai. Derrota! Hijo de leche. Ez gara pro playerrak. Bueno, ni bai, haiek ez, horregatik galdu dugu. Egian bai, ez dakigu. Vale, a ver, egon. Hau, aldatuko dut ona. Beltzez ez ikusteko. Eta, vale, hortze. Inicio. Momentu historian dena ondo doa, ez da jauzi frame bat bera bez. Buah, kalite... Epa, kalite de conexión. Kalite. Badakit Prodigy, erasuneko izan ditu dira momentuz. Lortu dute funtzionatzea, tanteak eta bat izan da gehien bat hau. Orduan, bueno, badakit txiki ikusten dela, kalitate gutxean dagoela eta bar. Baina, urrengorako espero dut hobeto egitea, bale? Denbora eman lehenengo aldi izan da kalitate honekin, egon nahi ordu erdi arazo batekin eta bar. Baina, bueno, urrengokoan hobeto, espero dut. Juan, igual bidaltzen egiteko beste partidatxo bat edo zer? Nik, niber, bale. Nahi duzan bezala, A ver, botako dut. Vale, primero. Baduzue ondo, ezin baduzue be ondo. Bale, eman ingo diot. Bai. Bitartean ea Twitterretik heldu zegan zeo zer. Badaki dela ia pantalla dena beltzez ikusten dala. Badakit, hori ustut badaki dela zergatik den, urrengokoan, zeiatuko nahiz hobeto jartzen, bale? Badaki dela, baina egon nahiz ordu erdi zuzeneko hasi alizateko,
hor arazoak direra eta azkenean lortu dudanean esan dut, bale, ja, oza, ez dute gehiago ikutuko hurrengora arte. Ole, normalitzu zaitan nire interneta. Joango naiz top. Garen edo Atrox? Atrox igual, aldatzeko. Mi corazón y mi Esta batalla será mi obra maestra. Ba, zaite zerertu Twitterera, primera. Hortz. Vale, principios... Miza de bat hartu nezaken. Eta, igual, ez dakit lag pizkaten gogo den oraintxe bertan, bale? Ematen ari dit frame jeitsiera txikitxo bat. Momentuz ez dit ematen igotzen ari da ja berriz, izan dut hor jeitsiera instantaneo bat hor, momentutxo batetan. Igual Barus edo... Venga a ver mi mejor creación. Fijar. Mayor número de conexiones simultáneas post. Izan dela duela ia urtutxo bat. Oraintxe bertan dekogu bat ikusten emisioa. Bueno, a ver. Guaren jarriko dizuet pantalla. A ver, nidari faraona. Dekogu zona bat, bale, Kaile, Tanketx. Nasus, bale, Nasus, ondo, Nasusen kontra ondo joango naiz. Neiko ondo. Ea ikusten dan, batuko dut ondo, ikusten dan iruditxoa. Dago berriz hartu behar da, bale, ondo ikusten da, primera. Bale, Nasus baten kontra nahiko ondo joango naiz. Hori espero dut, gutxienez, printzipioz bai. Ez dut izango arazo askorik, printzipioz. Hortik errealitatera, utxune oso sakon bat dago. Ea bihar pizkat harrapatzen joateko bitratearen movidari eta hori pantailarena eta guzti hori ia bihar egiten duen beste zuzeneko bat, holan noa harrapatzen eta jortzen dut konfigurazio egoki bat jartzen. Baina bona, hori izan da lehenengo tanteoa egia esan da. Olvida. Mira, posten nau, lolean jolasten, Skypeko eskalesketa mantentzen, eta zuzeneko egiten aldi berean eta ez dago fein jausierarik ez ezer. Hori asko posten nago egia esan da. Emaitzak ona eman dik moden ber fibra optikoa, oso ondo, txakurona. A ver, nos falta da kargatzen. Ordenagailu internet berria kontratatu beharko duzu, Geldo egizoaz. Ba, ez dakit internetan edo ordenagailuan edo ez dakit. Egia esan da. Kargatzearen nik uste dut, normalean internetaren moia esango dela, ez dakit. Hombre, kontuan... Ordenagailua behi izan daiteke, Kontuan izan da mendien puntan bizina izela, ba, zebazko. Repetidorea jarri beharko duzu etxe ondoan. Vale. Txagua, den dago niri. Hortz. A ver, hartzen edo nor txaguari, ondo. Hau hartuko dut. Hau. Bienvenidos a la dieta del invocador. Esaten dodeik OBS erabiltzeko. X-Split baino. Erabili nuen euskolen konterrean ez dakiz egatik X-Splitek ez jolako ondo.
Eta naiz eta nahiko eroso zen edo La nahiago guerra dutekiz saca a esprit. relucir nuestro Ezten verdadero mobile ser. eta guzti hori asko zerrezagoa da nire ustez, nire ikuspuntutik kontrolatzeko. Ezeren eta 30 segundos para OBS-en da destruirlos. nolabaiteko, ez dakit ezagutzen duzun AutoCAD programa, baina AutoCAD erabiltzen duzunean erabiltzen ditu, joder, zagoa joantetan izait, oraintxe berta. AutoCAD erabiltzen ditu kapak, bale? Eta OBS da kapen antzeko bat. Orduan, adibidez, elkarrizketa, Skypeko elkarrizketa jartzeko adibidez, Skype egon behar zen lehioa irekita, OBS detektatzeko Skype, Se han generado súbditos. Skype, elkarrizketa jarri ahal izateko, eta hori niretzako pizkat putada zen nahiko deseroso. Tampcage mid da, Eta Nasus goian. Bai, Nasus noski dela goian, beti izaten da goian normalean. Que el miedo Vale, va. se vuelva furia. Que el miedo se vuelva furia. Kaixo, Nasus. Uy, jota severa. Nunca nos vencemos. Hori saiestu behar dudana. Tipo, zer da? Suportan objektua dauka? Mide etorri da? Joder, hostia puta Se zaguarekin. esconde en el corazón de los Hasi hombres. zait pizkate... Ez dakiz egatik bat batean tontoldu da zagua. Hortxe, a ver, hor. Hor ondo, hor ondo. Es elegancia. Ez... Farmeoarena da... Ostras... Joder, ez que Nasus... Ez diot utzi behar Nasuseri... Farmatzen baina daukat, neko... Jodiruta. El dolor es temporal. La torre eterna. Ir más allá de la fragilidad. Año... Primera Uf, qué fallo. Auténticos guerreros Nacen de la... Vale... tan atemporal. Auténticos guerreros nacen de la... Ala... Uy... desterrado fracasado. Oida, oida... Mana gastau. Neukaten pizkat... Nahi oso ondo egiten. Nasusaren kontra, baina bueno. Zigora dira... La violencia es Es elegancia. Azagoa dugu pizka bat. Está troleando un poco el ratón, Id más allá de la fragilidad de vuestra forma. Igual hobeto prender eraman banu. Como héroes. Zenez eta distantzia asko... Kinibili. ha muerto un enemigo. Vale. De poketik, heltzen dute. Nireku eta nirarekurekin... Que el miedo se vuelva furia. Eurazki batean bat lurrera bota dezakegu. Fase segundo, vale. Soy temporal como la guerra.
guerra para reducir nuestro verdadero ser. Dudar supone morir. Ojo. Enseñadles a temernos. La paz es la mayor. Ha muerto. Sé lo que se esconde en el corazón Ha de muerto los un hombres. aliado. Ah, txakurran putza. Txagurra ni daukate mengoian, Ir más allá de la fragilidad de vuestra forma. Eko fastiatuta nabil bizitza hemen digoitik, La violencia es elegancia. Baina nasusiz nahiko txarto da bi lapez. Hemen daukate el La pozo esan guerra ere. saca a relucir nuestro verdadero ser. Manaz esango esango. Manaz neu ez. Osea, nik ez noa Ez baina, manaren. AP esan. Ez, hau doa odol putza dela eta zuk erasoak egiten, nire erasoak bizitza kostatzen didate eta noa hor akumulatzen. Baina gero, lau eraso bakoitzeko bat bizitza ematen dit. Pero dios, orain txertan iaia, bale, joango naiz basera, joan delako, SS top, joan delako. Ah, ez hor dago. Txinau pizka bat hor... Soy tan atemporal. Ai, ultia daukadala, kontuz, txabal. Auténticos guerreros. El dolor es temporal. La victoria es eterna. Inal diot komboa nahi badu, baina pizka bat bizitza rekuperatzen egongo litzateke. Sé lo que se esconde en el corazón de los hombres. ¡Hostia! ¡Cabrón! ¡Me cago en la puta! Cabroia! Botai berultia justo egiten dela erraldoi eta inmortala. Eta hil nau. Cabroia! Ha muerto un aliado. Zefiro. Ha muerto un enemigo. Teorian, esan aldo duzu. Teorian ikus pantalla izan du, bale? Edut bot. Hemen gaude orain berrera. Eko diot, porque des... Eki zer demontle egin du. Lolera. Ai, joder. Joder, iniziatu du, bale. What? Ezin eiz berri izan... Kien eiz? Zu MSD... Ber? Bai? Azkenean. Bai, egu. A ber, zeran diren? Ez da... Oh, vale. Zergatik petatu egon? Nekoa, baina, bueno. Nik moztu petada geratu duta. Egiten duten, atea sakatun... Noiz moztunean... Eta hil nau. Peta... Guzponatu bai eskumba. Hemen... Da, beltzez horrekin... Ikusten duzu dakite zebez, ja. Gazo horregoteagatik. Tenengo froga izan naiz... Obren urrengo eta... Emaitza... Atikoa posten nau. Eta... Baduzu edo zoz... Hori, eta basbaz, A principios... Bosta egingo dut.
social front eta joango naiz, bi hoi, Vale. zuei egotea behar nuen. Eta ikusi zuzeneko gehi, beraz, unok,